eskerrik asko etortziatik. Guain ingo dugu, aurtengo kantinen, lau kantinen, C sobraren irekira proposamen ekonomiko eta ingurumena eta irizpide sozialen kriterioa jasotze ditun C sobrea. Jungo geaz, aurrena kantinaz kantina jungo geaz, eta aurrena kantina bakoitzeko B sobreko egondian puntuaketak esango ditut, eta ondoren irekira ingo dugu. Hasiko geaz, Portuko kantinakin. Ikusi nahi ditu zuenentzako web horrian jarrita daude, baina Portuko kantinan B sobrean ondoko puntuaketa totalak izan dira. Morena Patiño Álvarez Andreak 11 punto, Jon Andoni Basurko Pagoak 11 punto, Naia Arrieta Basterretxeak 11 punto, eta Olga Esperanza Salazar Juradok 8 punto. Nastu gabe. Lehenengo da... Lehenengo Morena Patiño Álvarez Andrearen C sobrea. Proposamen ekonomikoan 18.000 euro eta 18.011 euro. Ez du bestelako agiririk gehitzen ingurumen eta irizpide sozialei buruz. Bigarrena, Jon Andoni Basurko proposamen ekonomikoan 16.107 euro. Naia Arrieta Basterretxea. Proposamen ekonomikoa 13.207 euro. Eta azkenengoa Olga Esperanza Salazar Andrea. Eta arrazoi sozialengatik ere sartzen du 3 langabetu minusmaliaduna bat. Proposamen ekonomikoa 8.200 euro. Ondarbeltz. Naztu gabe. Ondorengoa, Ondarbeltz Ondartzako kantina. B sobreko puntuaketak ondorengoak izan dira. Morena Patiño Álvarez, 11 puntu, Josu Galindo 7 puntu, Jaione Peña 8 puntu, Iraia Perales 9 puntu, eta Leire Sabariz 8 puntu. Lehenengoa Morena Patiñoren eskaintza. Proposamen ekonomikoa 11.008 euro. Josu Galindo Cáceres.
irizpide sozialetako agiriak sartu ditu, ikusiko dira eta baloratuko dira, bere kasuan. Proposamen ekonomikoa 15.625 euro. Jaione Peña Urrestin eskaintza ondoren. Jaione Peñan eskaintza 12.000 euro. Iraia Perales Arrizabalaga. Proposamen ekonomikoa 10.175 euro. Eta azkenengoa Leire Zabariz, Arruabarrena. Ingurumen irizpideak eta sozialak aipamen egiten du, aztertuko dugu. Eta proposamen ekonomikoan 11.220 euro. Jarraian, herriguneko hondartza. Besobren puntuaketak ondorengoak izan dira. Morena Patiñok 11 euro, Udane Mugerzak... Puntu, merkatu. Morena Patiñok 11 puntu, Udane Mugerzak 14, Leire Zabarizek 9 eta Bingen Arrasatek 9 puntu. Lehenengo Morenana. Proposamen ekonomikoa Morena Patiñok 12.008 euro. Bai, esto. Vale, bai, joder. Ingurumen, Udane Mugerza, ingurumen aipamena, deklarazio bat, irizpide sozialak esandakoa baloratuko da, kurrikuluna sartzen digu. Eta proposamen ekonomikoa 11.979 euro eta 79 zentimo. Leire Zabariz. Ingurumen irizpideak eta irizpide sozialen aipamena baloratuko da, bere kasuan. Leire Zabarizen eskaintza ekonomikoa 16.370 euro. Bingen Arrasate. Irizpide sozialak eta ingurumen aipamen bat egiten du, aztertuko da. Eskaintza ekonomikoa Bingen Arrasatena 13.820 euro.
Azkenik, Saturrarango hondartzako kantina, B sobren puntuaketak ondorengoak izan dira. Jon Iñaki Iturrinok 15 puntu, Aner Elezgaraiek 8 puntu eta Leire Sabarizek 9 puntu. C sobrea Jon Iñaki Iturrinona. Eskaintza ekonomikoaz gain irizpide sozialen da ingurumeneko adierazpena jasotzen du, aztertuko da. Proposamen ekonomikoa 29.000 euro. Aner Elezgarai. Aner Elezgaraien proposamen ekonomikoa 19.000 euro. Eta hirugarrenik eta azkenik, Leire Sabarizen eskaintza. Eskaintza ekonomikoa eta irizpideak ere aipatzen ditu. Eskaintza ekonomikoa 17.170 euro. Bueno, irekira amaitutzat, aipamena, baloraketa egingo da, formulen arabera, irizpide ekonomikoaena automatikoa da. Ikusiko dugu ingurumen irizpideak eta irizpide sozialenak oinarritan jartzen dituenak betetzen dan, eta lehenbailen satuko dugu. Ingo dugu baloraketa eta emaitzak lehenbailen jarriko ditugu. Eta, eskerrik asko etortziagatik, eta ondo segi.